bazen gorputzen gogua zerbait ere itxukoa eta... Nola izan zen? Nik ez nuke erranen ala bat inalako zimista batek jo eta euskaldun bihurtu ginela. Noski hor, ze juntatzen zera? Ba, gozia eta ogia, ez? Kezka horiek zuten jendekin juntatzen zinen. Gauza hauek kontatzen dituztenean, ez da kontatzeko, behitu ze azainak egin genitun. Ez, gauza horiek haunistan sortzen dire erdi inkonstiente. Dena zen agitz beltza eta agitz iluna, ez? Orduan denak unuen deseio bat, argi pixko bat bilatzeko. Zerotik asmatu behar genuen zerbait. Edo akautzen zen, edo bizten zen, eta biztu zen, hori zen. Nere buruari erranio baino, ze arraroa zu horrentxeko hau euskarari gabe. Hori ez da posible. Ez genituen gauzak oso garbi. Geneukena zen gogoa, gauzak egituko gogoa.